Etxarrenen gaude, Bai, Sakanan gaude. Sakanan gainera. Sakanako herri txiki batean, Irurtzun ondoan dago, Etxarren, ez Etxarri, Etxarri. Bai. Laura Penagoz. Laura Penagozekin naiz. gaude, bai? Bai. Zuetzara Etxarrenen jaiotakoa. Eta gainera, nabarruena... Nabarruena da horregatik. Ez, kolombiarra naiz. Kolombiarra? Eta orain dela 12 urte ailegatu nintzen ona. Euskal Herria. Euskal Herrira. Ez, Iruñera. Lehenengo Iruñera. Bai. Eta zergatik etorri zinen Iruñera, Laura? Historia oso luzea da. Bai? Baina, Amodiagatik. Maitasun kontuak tarteko. Eta merezi du. Bai? Bai, ikaspena, bizipena oso polita izan zen. Eta, bai, oso ongi. Baina maitasun kontuak horrek zer esan nahi du. Hemengo batekin maitemindu zinela, baina antzinen, Kolombian zinen. Kolombian. Eta nola izan zen historia? Zuezkan. Historia oso luzea da. Bai? Baina nire herrian, Kolombian, oso ospetsua da, kirola egiteko. Ara? Eta orduan, euskaldun bat joan zen, bai? Eta guretzean, elkar ezagutu genuen. Ara. Kasualidadea? Eta bitxia da, ze guretzean, Kolombian, euskaraz, entzun nuen. Aiba? Eta pentsatu nuen, zer da hau? Baina euskaldun horrengatik edo aparte? Ez, berak. Bera entzun zenuen euskaraz? Berak lagun batekin hitz egin zuen. Bai. Orduan, karo, niretzako oso arraro izan zen, zer da hau? Hau ze hizkuntza da. Eta gero, berak esan zidan, hau da euskaraz. Bale. Euskaraz eta, klaro. Orduan, oraindik ez zeuden maitemindua, Laura? Edo bai? Bai. Ja bai. Beste bikote batekin. Bai? Beste pertsona bat, ze? Bai. Eta orduan, etorri zinen maitasun kontua batik, Iruñara, hasiera batean, ez? Bai, hori da. Eta Iruñara etortzen zara? Badakizu beste hizkuntza bat ere hitz egiten dugula. Bai, hori Kolombian ja bazenekien. Ja banekien, bai. Eta, bai, bota, esan? Eta orduan ailegatu nintzenean, aukeratu nuen. Nik euskaraz ikasi nahi dut. Bale, hemen bizi nahi baldin badut, euskaraz. Nik uste dut Kolombian. Bai. Pentsatu nuen, nik euskaraz hitz egin nahi dut. Gustatzen zitzaizun? Bai. Entzun zenuena? Bai, entzun nuena, pentsatu nuen, ederra da. Hori bai, soinua oso pixkat gogorra, baina zaharra. Pixka bat harria, harri bezala, edo zulo bezala, ez dakit zerbait dola, baina bai, maite dut. Uste dut maite mindu zinela ere hizkuntzarekin. Bai, nik uste dut baietz, hori izan zen. Ze polita historia. Orduan duela 12 urte etortzen zara Iruñara eta hasten zara ja euskara ikasten. Bai, ez? Hori da, bai. Suposatzen dut hasiko zarela edo euskaltegi batean, edo hizkuntza eskolan, edo nonbaiten. Bai, euskaltegi batean hasi nintzen, gero utzi nuen, ze lehen maila izan zen, oso gogorra izan zen niretzako, negare egiten. Bai, ez esan. Negare egiten nuen hasieran. Bai. Esaten dute... Ez dakit zergatik. Hasierako prozesua, esaten dute igual dela atseginena, hasten zarelako pixka bat bereganatzen, zenbakiak, koloreak, gauza errezak. Gero hasten dela pixkanaka, ez duzula aurrera pauso handirik egiten bezala, sentimendu hori hasten da ondoren, ez? Bai. Baina zu hasieran hasi zinen negarrez. Bai, hasieran. Hasieratik. Eta utzi zenuen. Eta utzi nuen, eta pentsatzen dut, joder, oso gogorra da, ez dakit dagian neure buruari denbora utzi behar diot, eta utzi. Espazio bat utzi zenuen. Bai, baina gero poliki, berriro, hasi nintzen. Oso ongi. Ikusten dut, Etxarren, ez dakizuen ontzat, herri oso txikia da. Zenbat biztanle ditu Etxarrenek? Egun bat? Ez dakit, baina gutxi gora bera egun. Eta egun biztanle horien artetik begira zenbat aur dauden hemen. Osea, hauek dira denak Etxarrengoa. Bai, denak Etxarrengoa dira. Bai. Eta adibidez, haiek, dantza taldea, da, txoripanak, dentzen da. Beraiek? Bai. Eta zer da den saiatzen? Bai, orain entzaiatzen ari dira. Eta ikusten badugu pixka bat, aniztasuna nagusi den herri hau, begira, denetari daukagu. Bai, gainera talde oso anitza da. Bai. Eta ederra da, niri asko gustatzen zait haien lana.
oso interesgarri iruditzen zait. Dantza, pixkat kontemporaneoa, urbanoa, eta hau hemen Etxarrenen nik uste dut berezia da. Ba, oso berezia, bai. Ikusiko ditugu pixka bat beraiek eta gero... Bai, noski baiet. Alba da bintzat beraiekin pixka bat hitz egin? Bale. Gozatuko ditugu beraiek, bale? That's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger to stir my tea, and for dessert I'll suck your teeth. Be too sweet and you'll be a goner. I'll pull a Jeffrey Dahmer. I eat boys up, breakfast and lunch. Then when I'm thirsty, I drink their blood. Carnivore animal, I am a cannibal. I eat boys up, you better run. Artista! Erabat, kaixo. Baina ze ongi dantzatzen duzuen herri honetan, Ai, mila esker. Bai, oso politak, lan hau Zenbat urte dituzuzuk? 8. 8, eta zu zarrena? Bai, ni zarrena, 19. 8 eta 19 urte bitarteko. Esan dit Laurak, txoripanak zaretela. Bai, txoripana. Gustatzen zaizue dantza egitea. Asko. Eta ikusten dut hemen, aniztasuna nabarmena dela, zeren zuen gurasoak bintzat, ez dira hemengoak. Ez. Hitz egiten aldugu pixka bat zuekin, joaren gara... Bai. Bazen. Ea, Maialen Irondoan. A ber nola kolokatzen garen denak. Maialen Irondoan. Lasai. Bueno, bera ze argazki ederra daukagun hemen, Laura? Bai, oso ederra. Etxarrenen aniztasuna nagusi da, Bai. Zenbat denbora daramazue dantzan? Guk, handienak, 8 urte. 8 urte. Eta koreografiak eta dena nola, zuek asmatzen duzue? Ba, lehenengo ez. Lehenengo zen kopiaketa, baina gero bai, orain ja asmatzen ditugu. Kopiaketa zer? YouTuben eta... Bai, YouTuben hasi zen dena. Bai, baina orain ja asmatzen ditugu guk, eta laguntza daukat, Bai, Zuek ere asmatzen dituzue pausuak eta... Bai, klaro, noski. Laurarekin nago, Laura Kolonbian jaioa delako, baina Etxarrenen bizi da eta euskaraz hitz egiten du, zuek bezala. Zuek danak zarete Etxarrenen jaioak? Bai. Bai, ni bai? Ez zarete Etxarrenen jaioak? Non jaioak zarete zuek? Donosti. Bueno, Donosti. Pentsatzen nuen esan martzen idala beste atzerrian, edo? Donostian jaioak, orduan Euskal Herrian jaioak zarete, baina zuen gurasoak, ez? Antzematen da. Nongoa dira gurasoak? Ekuadorrekoak. Eta nola deitzen zarete? Ni Maialen, hau Judit eta beste Aizea. Maialen, Judit eta Aizea. Maialen eta Aizea ez dira Ekuadorreko izenak, ez? Eta nolatan jarri zizkizuetela Euskaldun izenak? Ez dakit, ez nien galdetu. Gustoko, Gustatzen zitzaizkien hemengo izenak, eta... Errazak. Izen errazak. Claro, errazak, ez da, Aizea... Eta batez ere hemen, Zakanan, Aizea, oso... Bai, Aizeak pila bat daude. Oso ongi doa, ez da? Eta euskaraz hitz egiten duzu, hasieratik? Txikitatik. Hasi zineten ja euskaraz ikasten, eskolan edo ikastolan edo... Bai, ikastolan. Eta gero ja Etxarrenera etorri zineten, bizitzera. Judit txikia zenean, ez? Bai, joio zenean etorri ginen 2012an onera. 2012an ja onera, Etxarrenera. Eta hemen sortu duzu Txoripanak taldea. Bai. Eta dantza hori da egiten duzuna edo egiten duzue gehiago edo? Askoz gehiago. Gehiago, Bai. gehiago. Bai, hau errezena da, Bai, eta badituzue, eta erakutsiko diguzue zerbait gehiago? Bai, ez? Erakutsiko diguzue, bai? Bai. Bueno, pues dagoatzen dantzatzera. Bai, baina horretarako... Agian animatzen gara Laura eta ni, Bai, pentsatzen ari naiz.
Horretarako frontoira joango gara. Bale? Zehan da gure espektakuloak egiten ditugun lekua. Ui, daukagu agertoki bat. Bai? Bale. Orduan. Bagoazen frontoira. Venga, frontoira. Hartuko dugu gure musika kutxa. Lagunduko dizuegu. Itxoin, nik hartu behar ditut giltzak. Osa, que Maialen eraman roller, bale? Nahi duzue laguntzeak? Horrela? Nik hartu behar ditut giltzak, bale? Hake, aramat mikrofonoa. Protestan! Nere estilo txoratu temei di, bat nahi ditut Jamaikako dantzan leskabezlari, beti izan ditut inguruan adibide ugari, gustatzen zait flow ragamuffin. Sormen ateratzen da irudimenatik, eta irudimena dago ikasitakoagatik, denaz batuta dago jada gutxi da berri, faltan dagoena sentitzen dana egin. Txapela buruan, mikroa eskuan eta ibili munduan, nere kanta zen. Txapela buruan, mikroa eskuan eta ibili munduan, jende berria zagutzen. Ikusi zer ikusi duzu, itxurakeriazko gutzik sakondu, gai utzalak ez ditut nahi entzun, artista gehiegi gutxi kutsu. Ikusi zer ikusi duzu, alferrak poterean inaiago dut landu, batzuetan irabazi bestetan galdu, horietan guztietan baloreak jarraitu. Txapela buruan, mikroa eskuan eta ibili munduan, nere kanta zen. Txapela buruan, mikroa eskuan eta ibili munduan, jende berria zagutzen. Laura, ni etorri naiz, zurekin saio bat egitera, zu protagonista izan behar zinen saio bat, eta txoripana talde honek hartu du bere garrantzia. Niretzako oso garrantzitsua izan zen komunitatea, izan da komunitatea. Eta nik uste dut euskaraz da hau, guk. Orduan, agian, enuen aurkitu, sentidurik nik bakarri egin. Ja, saioa... Zen dut, joder, ze polita, karo, azkenean komo, behitu, hau da nire komunitatea, hau da nire herria, Claro. eta euskaldunak gara. Claro. Orduan, polita iruditut zitzaidan. Claro, euskara ikastea eta euskaraz bizitzea, ez da bakarrik egin daiteken gauza bat. Ez da, como behitu, nik euskaraz ikasten ari naiz. Ja. Niretzako da, behitu, nola komunitate batean, Bai. Zerbait ikasten ari naiz. Claro. Eta hau, eta euskarak ematen dit zerbait berezia bestearekin egoteko. Eta niretzako hau ederra da. Eta sozialki ematen dizunaz aparte, euskarak zer eman dizu edo zer da euskara zuretzat gaur egun? Oso garrantzitsua da. Bai? Bai. Zintzotasunez bai, nik euskaraz maite dut. Bai? Euskarak aukera oso garrantzitsua eman dit, nire bizitzan hemen Euskal Herrian, gero hitz egingo dugu, baina niretzako bai, aukera oso ona eman dit, ederra niretzako, eta gainera euskaraz da hizkuntza zaharra. Bai. Eta hori ederra da, ze nire hizkuntza, nire ama hizkuntza, desagerrarazi zuten. Ara, hori nekenekien. Bai, kolonialismoak desagerrarazi zuen. Bai. Eta niretzako hau hartzeko edo bihurtzeko oso garrantzitsua da. Osea, zure ama hizkuntza, zuk ezagutzen duzu zure ama hizkuntza, baina ez dago, desagerrarazi zuten. Bai. Ama hizkuntza da muizka, osea talde da muizka. Eta hitza da txiptxa. Baina hori kolonialismoak desagertu zuen. Orduan, hortik ere, horrelako hizkuntza gutxituekin daukazun... Bai, komunitatea parte, garrantzitsua da,
niretzako da jarrera politikoa, ere bai. Egia da. Bai, ala da. Bai. Eta nik badakit hemen iritziak ezberdinak badaude, migratzaileren partez badakit, eta ezagutzen ditut haien iritziak, baina niretzako bai. Bai. Osa, niretzako oso garrantzitsua da Euskal Herrian euskaraz hitz egitea. Bai. Eta hori nik argi eta garbi dut. Euskal Herrian. Euskararen herrian. Euskal Herrian euskaraz. Ez ez da zuretzako. Hitzak esaten du. Horregatik, ez dut sentitzen asimilada edo asimilazioa, oza, para nada, oza, ez como ez. Hau da, nire aukera. Eta gainera, aukera kontzientea. Ez duzu ulertzen Euskal Herri bat euskarari gabe. Hori da. Niretzako Euskal Herrian euskaraz, eta gainera euskaraz lan egiten ari naiz. Eta hori ez da edo zen gauza, hori kriston zama du. Osea, nire lana euskaraz egiten dut. Eta horrek esfortzu bat eskatzen dizu, Laura. Hori kristo erronka da niretzako, bai, erronka da. Baina zalantzarik gabe, aukera ederra izango da. Beti. Esate izu ni baietz. Bai. Horregatik ederra da, bai. Nik maite dut Euskal Herrian. Euskal Herriak asko ikasi zuen, eta gainera erakatsi dit, eta hau da ederra. Zoriontsu zara euskaraz Euskal Herrian, Laura. Bai. Bizipenak denetarik, hau da bizitza. Bai. Hau ederra da. Bestela orduan zertarako. Bai. Ezta? Aitortu beharra dizut, Laura, deitu nizunean, nik banekien Kolonbian jaiotako euskalduna zinela. Baina telefonoz deitu nizunean, zuketzenekien nor nintzen. Telefonoa etzen nuen, eta euskaraz hartu zenidan. Zure lehenengo hitza, jakin gabe nori hartzen zenion telefonoa, euskaraz eman zenidan. Bai. Eta mantzidan, esan nuen, ostras. Bai. Nik bai. Maite dut hori berriro, bai. Euskal Herrian maite dut, ederra da. Gatazka badago, bai. Badakit, Kolonbia bezala, gutxi gora bera gatazka berdina da, lurragatik, potereagatik, hori nik badakit. Baina zalantzarik gabe ederra oso aberatsa da, eta oso... Eta mamia du, kriston mamia du. Eta hau, zintzotasunez, ederra da. Ze ongi. Ederra da. Lehen aipatu didazu, Iruñera etorri zinela, hasiera batean duela 12 urte, baina etxarrenen gaude. Etxarren egotearen arrazoia oraindik ez didazu aipatu. Zergatik herri txiki honetara? Ez dakit, nik dena modioagatik, oza, bitxia da, bainola da. Zu maite mindua bizi zara, Laura. Bai. Nik maite dut, oza, maitatzea. Bai, maitatzea maite duzu. Bai, orain dela, gutxi gora bera, iritzi nintzen ona. Ze, ja, nire bikote, garai horretan, hemen bizi zen. Hasieran asko kostatu zitzaidan, aukera hartzea, Iruña, herri txiki batera, baina gehan nik Kolonbian, herri txiki batean, jaio nintzen. Begira. Horretan zen du, bueno, zergatik ez. Vale. Baina Kolonbiako herri txikiak, hemengoak bezain txikiak aldira. Zer Nafarroan oso txikia dira, Bai, eta Euskal Herrian ere, txikia da. Eta kostatu zitzaidan aukera hartzea, baina azkenean egin nuen, eta zen du, merezi du. Beste pertsona batekin, beste herri batekin, beste harremanak, eta oso ongi nago, eta oso pozik nago. Gustora zauderen. Ez zara itzuliko Kolonbiara? Printzipioz? Edo bai? Beitu, Kolonbiari buruz, gaia oso mingarria da niretzako. Bai. Orduan ez dugu hitz eginen, Ez, lasai, Kolonbia momentu honetan, zu badakizu... Horagoaz? Niretzean, zuk badakizu bake prozesuan egin zuten, baina ez du funtzionatzen. Ez dago funtzionatzen, eta orain kriston zarrazkiak egiten zuten Kolonbia. Egoera oso larria da, oso larria da, Kolonbian bizitzeko oso gogorra da. Bai, oso gogorra da. Hori gara da, nire herria da.
Maite dut, bai, maite dut. Azkenean nire lurra da. Bai. Eta nire sustraiak Bai. hangoak dira. Bai. Eta hori beti izango da hola. Bai. Beti. Bai. Ni euskalduna naiz, Bai. baina kolombiarra ere bai. Claro, noski. Bai. Eta Familia orduan- duzuan? Bai, dena. Bai, dena Familia daukazu osoan. bertan. Bai. Oso ongi daude, baina zalantzarik gabe egoera soziala oso nazkagarria da Kolombia. Ja. Miseria, hori zarrazkiak, bai. Printzipioz hemen geldituko zara, Laura. Printzipioz bai. Vale. Bai, eta gainera hori, ja proiektuarekin berriak eta bueno. Daukazu, aurrera begirako proiektuak dituzu, Bai. hitz eginen dugu hoiei buruz ere bai. Beste kontutxo bat, gonbidatu guztiei eskatzen diegu, beraien euskarazko hitz gogokoena edo espresiorik gustokoena edo utziko izot pixka bat pentsatzen, Bai. eta joanen gara lekutxo lasai batera, eta esanen didazu zein den, bale? Vale. Guazen, pentsatzen duzu bitartean, pentsatuko dut. utziko dizut, ez dizut eusere galdetuko. Vale. Bale? Laura, txoko lasai batera Bai. etorri berginela esan diazu, bueno, eskatu dizut, eta zure etxera karri nauzu. Nire etxera, bai. Txoko honena. Txoko honena, Guretzea, bai. Hore da. Gonbidatu guzti eskatzen dizuet. Zein Bai. den zuen euskarazko hitz gogokoena, edo espresio hori gustokoena, zuk baduzu horietakoren bat? Bai. Bai, baduzu? Bai, jadut. Bai, badokazu. Bai. Vale, Argita garbi. Eta daukazun hori, buruan daukazun hori, oraindik ez dakidala Bai, irakurtzen. lehen enekien, Bai. baina gero pentsatzen ari nintzen, behitu, hau da. Osea, nire mezua Bai. da hau. Eta hau esan nahi dut. Vale, eta jakin dezaket edo sekretua izanen da? Bai, euskaraz bizi nahi dut. Hori da zure... Bai. Vale, euskaraz Bai, bizi nahi ni dut. euskaraz bizi nahi dut. Ez dizut galdetuko zergatik edo bai? Nik uste dut argita garbi dago. Mhm. Edo dagoela, jada, ez da? Osea, azkenean gure herria da ere, bai? Hola da. Eta gure hizkuntza da. Eta Euskal Herrian euskaraz. Orduan. Eta gainera nik euskaraz bizi nahi dut. Euskaraz bizi esaten dugunean dena da, ezta? Bai, niretzako dena Dena. da. Bai. Hemen eta Euskal Herrian osoan. Bai. Gustatuko Nik ere, litzaidake Laura, hitz egitea. Nik ere bat egiten dut zure leloarekin. Batzuetan nik sentitzen dut, orain enaiz oroitzen hitzaz. Pixka bat, muturrean, ez como hemen euskaraz hitz egin dezaket. Bai. Baina hemen, agian ez. Eta hau oso dezerosoa niretzako. Bai. Osea, pixka bat gaixotasuna Bai. mentala da. Bai. Como hemen bai, baina hemen ez, baina hemen, orduan azkenean ez, como ez. Osea, leku guztietan. Hori da. Posible da. Zergatik ez? Osea, inpozaketagatik edo ez, nik euskaraz bizi nahi dut. Hemen eta Euskal Herrian osoan. Jasoko dugu zure lelo hori, bai? Vale. Bidatziko diguzu? Bai. Venga. A ver. Azken boteak eta hauari ondoratzen. Ez dauka oxigenorik urpekariaren azken botila horren. Eta hau amaitzen da Azarretu egiten da. Lehenetan sartu eta nik jakinki euskaraz ez dakitela zergatik egin. Zergatik ez duzu lehenbiziko hitza beti euskara. Gura niri esaten. Eskerrik asko, agur, kaixo, edo. Naiz eta jakin, ondokoak ez
dakit euskaraz hitz egiten, gutxienez agurra eta guzti horiek euskaraz egin bat. Lekzioa eman behar dute. Kanpotik etorri eta lekzioa ematen dute, egia. Eta behitu, adibidez, nik esan dezaket euskarak aukera garrantzitsuena eman didan. Bai? Zergatik? Ze orain nire lan euskaraz da, eta antzet lanak ezatzen nahi euskaraz. Zein da guretzat? Zein da gure bizileku? Zertarako duzu?